unos meses hubo unos chavales que hicieron una película. Musikal bat, gainera, hemen aurkeztu zuten, Donostian, Antzoki Zarrean, ez dakit ezagun nahi zaizuen, 6 zenazun. Nola? Venga, que venga, ¿no? Guazen ez, etorre daitezela protagonista protagonistas de Guazen. Iñigo Azpitarte, Bárbara Rivas, Aitor Samuel eta Jon Urbieta, txaloa beraientzat. Neska perfectoa da, ala ez. Lanxo goka zuretzak, asko guztetu bezona. Ez nio lagunduko traidore hori. Lagundu meze. Digo, hau mitiko gorra izango da. Txaloa, noski! Bueno, a ver, Barbarak initzeko berri hori, zuek, baimen amagoia zuek. Bueno, ze musiku zuen burua, kaixo Barbara? Kaixo. Zezan behar da, zu zerala film honetako protagonista, ez da? Bai, iratu da. Bueno, konta iguzu labur, ez digu esplikatuko prozesu osoa, baina, bueno, nola sortu zen ideia hau eta nola animatu zinean parte hartzen? Ba, entzun hon, inbartzala lehen musikala bat, euskeraz, eta, bueno, inbartziala froga batzuk, protagonistak aukeratzeko, eta, bueno, animatu nintzen froga horietara aurkezten, eta azkenean, ba, hemen pelikula egin dut. Eta ondo pasazu, ez da? Oso ondo. Izan da, izugarrizko esperientzia, bai. Bueno, eta ez dakit, nik pelikulan zezik, Tamborra da ere parte hartu behar duzue. Ni Donostiarra ez naiz, eta beste hiru hauek ez dare. Baina, bueno, nik Tamborra da... Nadie es perfecto. Que no todo el mundo es perfecto, No. Nik Tamborra jo izan dut, Zumaiarra naiz, eta Zumaian jotzen da Tamborra baste santua eta handik aste betea Santelmo jaietan. Eta bertako Tamborra jotzen eta gaur egun zuzendaria naiz bertakoa. Bera, zuzendaria. Baina, hala ere, badakizue, inbidia eharra pasa behar dute hauek gaurko eta biharko egunean. Bueno, Juan Carlos, ez dakit, beste zerbait galdetuko diegu, beste zerbait zango diegu? Menos, a ver si alguno esta noche cena. ¿Vais a cenar o no vais a cenar aquí? Ah, bueno. A mulas, a ver si van a cenar a mulas. Ez dut uste. Ez. Bueno, diru eske. Konbietuta zaudete, gurekin. Como lo pongamos chulos. Vamos a dar a mulas aquí. Bueno, pues nada, oye, ¿quién de vosotros ha visto Guazen? ¿Os gustó? O sea que, ¿va a haber una segunda parte o qué? A ver. Ojalá, que no está en nuestras manos. Soy nahi dezue bigarren parte bat? Behar bada hemen ardura dugun bat dago eta ez du ondo entzun. Seguru nahi duzuela bigarren parte bat, bigarren zati bat? Hauen gati bada, seguro. A ver, ordu negon, segurazki. Bueno, pues nos vamos a despedir a los chicos de Guazen y sigue la fiesta aquí en el Teatro Vittorio Eugenia. ¡Un aplauso para ellos!